Bukatzeko ikus dezagun nola aldatzen den angelu baten tangentearen balioa. 0 graduko eta 0 radianeko angeluarekin hasiko gara. Gogoratu, x ardatzean angelua adieraziko dugula radianetan eta y ardatzean tangenteren balioa. Angelu positiboak hartzen baditugu, tangente berehala hasiko da azkar, pibiren arte. Oso azkar. Gero pibiren eta gero tangenteren balioa oso negatibo izango da. Eta jarraituko du igotzen 0 balioa izan arte. 0 balioa noiz lortuko du? Pi angeloa daukagunean. Hau da, 180 graduko angeloa daukagunean. Hortik aurrera, mugitu den aldea 3. kuadrantean egongo da, eta tangenteren balioa gero eta handiagoa izango da berriz. Ez da existituko angeloa 3 pibiren denean, badakigu 270 graduko angelurako tangentea ez dela existitzen. Hortik aurrera berriz tangenteren balioa negatibo handia izatetik 0ra izatera pasatuko da poliki. Eta buelta osoa eman eta gero, berriz gaude lehenengo kuadrantean, berriz tangenteren balioa goruntz joango da oso azkar. Eta horrela berriz balio negatibo handiak, txikiagoak, 0 izango da berriz 3 pi graduko angelu edo radianeko angelua daukagunean, 3 pi radian dira buelta bat eta erdi, orduan 360 gehi 180 gradu. Jarraitzen dugu angelo handiago batekin, radianetan beti, x ardatzean beti radianetan, eta horrelako grafika lortuko dugu. Angelu negatiboetarako, ze grafika lortzen da? Beti kontutan izan da mugitu den aldea zein kuadrantetan dagoen, tangenteren balioa adieraziko dugu grafikoki. Ondorioz, hau da tangente alfa funtzioaren grafikoa, y berdin tangente x adieraziko dugu modu orokorrean. Begibistan dagoen ezaugarri importantena hauxe da. Funtzio periodikoa da. Ikusten dugu bere irudia errepikatzen dela. Eta zein da bere periodoa? Ikusten dugu tarte honetan dagoen irudia, tamaina berberako tarte honetan, eta tarte honetan errepikatzen dela. Beraz, periodoa pi tamainakoa da. Ez dago definituta pibiren denean, 3 pibiren denean, 5 pibiren denean, pi aldiro. Gorakorra da, beti gorakorra, beti egiten du goruntz. Ez dago definituta eta jarraitzen du goruntz. Eta definituta ez dagoen balioen inguruan oso balio negatiboak eta oso balio positiboak hartzen ditu. Gertatzen dena hobeto adierazteko esango dugu hemendik pasatzen den zuzen vertikala asintota vertikala dela. Kurba zuzen honetara gero eta gehi hurbiltzen delako. Beste zuzen vertikal bat daukagu hemendik puntontatik pasatzen den zuzena dena, bere ekuazioa x berdin pi biren. Zuzen vertikal gehiago asintota direnak hauek dira x berdin 3 pi biren, zuzena, x berdin 5 pi biren, zuzena, hau da pi aldiro egongo da asintota vertikal bat, eta hau esan da, tangente funtzioaren ezaugarri nagusienak aipatuta geratzen dira.